lehenengo aldia eta gainera sorpresa moduan izan da, ze justo atzo esan ziguten etortzeko aukera izango genuela eta gustora eta pozik etorri gara. Bueno, ni lehenengo iaz etorri nintzen, nire ikasle taldearekin, eta hori oraingo honetan ere aukera izan dugu, eta ikasleak aurrekoa gustora geratu zirenez, aprobetxatu egin dugu Beltxere euskaltegitik atera eta hon etortzeko. Nik uste dut kultura euskara sustatzea oso garrantzitsua dela, eta kulturan murgiltzea nik uste dut oso behar bat dela. Azkenean, pixkanak gabon ikastulte badu aurrera, eta nik uste haien aurrera pausoak ere ari direla agertzen, eta nik uste ideia nagusia bentzat ulertuko zutela.